Mikel, zure webuneko auto-aurkezpenean diozu, Tupolev hegazkinek soilik ematen dizutela beldurra. Benetan beldur latza gainea, baina saiatzen naiz, Tupolev batean ez hartzen. Nire neurriak hartzen ditut, bai. Eta Mikel Reparazek ez aldizu beldurrik ematen. Izan ere, okerrez panai, zure lehendabiziko gerra zauria Mikelek eragitzizun gainera erorita, horrelako zerbait ere. Reparaz nire jefe da orain, beraz, kontuz ibili beharreko... Lehenago laguna zen. Ez, oso laguna dut Mikel Reparaz, asko estimatzen dut, eta esan duzun bezala, bai, berarekin izan nuen lehen zauri ez oso larria, baina lehenen zauria, eta izan zen Georgiako gerran. Joan ginen Stalinen jaioterria ikustera, ez genuen pentsatzen Errusiako tropak sartuko zirenik, Gorin, sartu ziren, sartu bakarrik ez, tiro egin ziguten, eta nik goiz horretan jantzin nituen txankletak. Orduan txankletatan joan nintzen, eta tiro egin zigutenean hasi ginen korrikan. Liburuan Oriente Medio Oriente Erroton esate duzu, la guerra en txankletas, ez? Ez da horrelako zerbait ere... Hori da. Horrela izan zen, horrelako umekeria izan zen, ez dut berriro errepikatuko, handik aurretik beti botak edo zapatia jantzi ditut, baina bai, txorkatia bihurtu eta gero gerra osoa kubritu nuen muletekin. Makulu batekin, ez da. Oriente Medio, tobillo roto. Totala. Oriente Medio nire Georgia sartzea... Bai, urrunekoa da, baina liburuan aipatzen zen ulako. Aipatu beharreko zauria da, ez? Baita pixkat azaltzeko ez garela superheroiak eta horrelako gauza gertatzen direla, ez? Dena dela, pixkat anekdotara pasadizora joaten ari gara eta barregarria balitz bezala, baina bazen Errusiako armadaren tanki hilara bat, eta tanki horietako batetik Kalashnikov-arekin, soldadu errusiar bat, zoi tiro egiten. Ze necesidade horrelakoetan sartzeko? Necesidade ez. Goiz hori izan zen, necesidade baino, espero ez genuen gauza bat, inork ez zuen espero horrelako inbasiorik, eta gertatu zen, eta han geunden. Ez ginen horren atzetik joan edo gu ez genuen horrelako inbasiorik ikusi nahi, baina gertatu zen, han geunden eta tiro egin ziguten. Beste modu generikoago batean galdetuko dizut, zergatik gerra kazetari? Gerra kazetaria baino, gerra kazetaria bai, gerrak kubritzen ditudalako, baina ez naiz gerrazalea. Esango nuke, nire gustatzen zait benetan bake momentua kontatzea edo gerra bat amaitzen denean momentu hori kontatzea. Baina arrazoi nagusia da, hori kontatu beharreko gauza delako, eta behin gerra bat kubritzen duzun momentutik oso barruan eramaten duzun momentua dela. Orduan, hortik aurrera, ez dakit, nolabait, ez dut esan adikzioa sortzen duenik, baina bai ikasten duzula eta gero errezago dela bigarrena kubritzea, ez? Baina lehenengoa pasatu imar da. Lehendabiziko gerra, zuk diozu, ez zinela gerrara joan, baizik eta gerra gainera etorri zitzaizula Beiruten, ez da? Ehuneko ehun. Nengoen beste lan bat egiten, periodikoa utzita gero, eta gau batean, hegazkina hartu behar nuen bueltatzeko, eta esan zidaten aeroportua itxita zegoela Israelek bombardaketa martxen jarri zuelako. Orduan ezin zala, hegazkin hori hartu eta esan zidaten nahi nuen Siriatik ebakuazio bat antolatzea, eta esan nuen, ebakuazio bat Siriatik, bizi osoa, naiz gerra baten zain, gainera erori zait, eta ez, gelditu nintzen, da 33 egun egon nintzen lanean, ez? Eta orduan, sartu nintzen 2006 urtean, eta udaran, Israelek eta Hezbollaren arteko gerra, ez? Libanoko 2006ko gerra, eta orduan sartu nintzen mundu honetan, ez? 12 urte joan dira, gutxi gara bera ordutik, orduan 10 kiloko motxila zen eraman, batetik bestera aratunat, eta orain 24koa daramazula diozu. Zer aldatu da, zer daramazu? Mikel Ayestaranen motxila fisikoa eta pertsonala asko aldatu da, urte hauetan. Motxila fisikoa, orain ekipo bikoitza dudalako beti, bi kamera, bi ordenadore, dana bikoitza.
eta pertsonala baita, hori, familia bat dudalako, ekialde hurbilean bizi garelako, gauza asko aldatu dira, ez? Eta onerako esango nuke. Ni dena dela fisikoaz, motxila fisikoaz ari nintzen, ekipo bikoitza, teknologia berriekin loturik, esan dute multimedia kontuarekin loturik, zer dara mazu? Esan dut ordenagailua aipatu duzu, zer gehiago? Bai, normalean, teknologiak asko demokratizatu egin dira, ez? Garai bateko kamara handiak eta telefonokin badugu lan egiteko aukera, baina beti ematen dut bikoitza, Bagdad edo Alepo, edo Kabul bezalako toki batean, arazo tekniko bat baldin baduzu, benetan arazo larria delako, konpondu ezina askotan, bereziki ni Mac erabiltzen dut, eta Maceroak oraindik, auto rosa bat gidatzea bezala delako, ekialde hurbilean. Beraz, ematen dut hori, bi ordenadore, bi kamera, orain baita telefono bikoitza, kableatua, gauza teknikoak, ez, bereziki. Txorakeria bat, horre diruarekin zer egiten duzu, izan ere, biztan da, joaten zareten leku askotan ez dagoela kutsa zeinik, dena soinean edo, nola? Cash, metalikoa, plastikoak ez du zentzurik, horrelako tokietan, txartel bat ikusten dutenean, ez dakite zer dan, eta eman behar duzu cash, eta bereziki Amerikarrak hortik pasatu baldin badira, dolarrak, ez euroak. Euroak ere monopoliko bileteak bezala ikusten dituzte, eta dolarrak eman behar dira. Euskoak bezala, ez? Euskoak balira bezala. Ez, baina dirua, metalikoa eta beti gainean. Ni ohitura hori daket, bai ekipoa, bai dirua gainean. Toki seguruak dira. Kanpotik ez du ematen, baina... Ez du ematen, ez. Dena dela, ari ginen kamerez eta ordenagailuaz eta alako ez asko aldatu da lanbidea, ez da? Garai batean kamera batekin, kameraman edo woman batekin joan ez zinen, orain bakarka. Inoiz irakurri dizut, tentu zibili behar dela oso labankorra eta estua delako multimedia eta multimierda banatzen duen lerroa, ez da? Zeure mugak ezagutu behar dituzula. Garatu pixkat ideia asko gustatzen baitzait, ez bakarri gerra kazetaritzarako, akaso tokiko kazetaritzarako ere balio? Tokiko kazetaria da gure basea, ez? Bai hemen, bai gerra batean. Eta multimierdaren arriskua mai gainean dago beti. Hori da, bakoitzak kontrolatu egin behar du, bere produktua, ezarri behar ditu mugak, eta esate baterako nire kasuan, ni ez dut arazorik minutu bateko bideo bat egiteko, baina eskatzen baldin badaiate 5 minutuko bideo bat edo dokumental bat, hortarako laguntza behar da, ez da jendea ez da konturatzen. Jendea pentsatzen du, behin bat eginda, dena balio dula eta dena ez du balio, ez? Jakin behar dira neurriak jartzen eta... Eta ezetz esaten, seguru asko? Ezetz esaten, eta bai 150 karakteretan edo ordubeteko bideo batean, zure produktua defendatzen, eta esan ez, haizu, kalidadezko gauza bat egiten, ez? Horre, irakurri dizut beste elkarrizketa batean, beti liburuak eramaten dituzula motxilan edo maletan, eta, ez da izentzu literalean, baina beti daukazula alboan Manu Leginetxeren liburu bat. Leginetxena etxean daukat, ez dut eramaten toki bat bestera. Baina, bintzako gogoan bai, ez da? Bai, ez dakit, beti referente bezala izan dugu, ez? Nik behintzat nire kasuan, referente izan dut, El Camino Más Corto liburua, ezinbestekoa iruditzen zait kazetari bezala eta bidaiari bezala. Ni orain kazetaria naiz, baina beti bidaiak egiten dituen, eta gero bidaitik kazetaritzara etorri naiz. Baina bai, beti estimatu dut Leginetxeren lana, ez dakit gertutasun puntu bat aurkitzen nion beti. Inspirazio iturri ere bai, ez? Esan dute Euskal Herritar bat erreferentea halako nazioarteko gerra kazetaritzan, ez da? Bari, eta lehenengo lerroan, eta Vietnamgo gerran esate baterako, ez? Inor, igual jende gutxi dakiena gaur egun, ez? Baina bai, garai horretan mugitzea, benetan, etzen la makala, eta berak egin zuen, ateak ireki zituen, eta sekulako lana. Ezagutu zenuen? Ez, pertsonalki ez nuen ezagutu. Gogora etorri zait, Recordad Manhattan liburuan, zure lagun, eta nire lagun Mikel Reparaz aipatzen zuela, oso pasaizo berezian, Afganistanen inbasioa, haiek Pakistanen zeuden urtebetetze bat ospatu behar zuten, eta hotelez hotel ibili ziren alkohol bila. Piskate badator, betiko gerra kazetariaren irudi tipiko topikoa, ez da, alkoholarekin loturikoa, eta pasekin, eta hori guztia, alakoak antzarete gerra kazetariak.
Mikel Aiestaran behintzat ez, oso tipo normala da, eta gaur egun gainera, lehen multimedia aipatu dugun bezala, ez dakit, gure, edo nire laneguna oso goizu hasten dalako irratiekin, eta oso berandu bukatzen da, ez? Eta gainera bi hizkuntzatan, nik ez, lana dudan bitartean behintzat, taberna ez dut zapaltzen, ez? Baina bai, gauzak aldatu dira, ez? Komunikabideak aldatu dira. Tokiak ere, ez? Lehen okerezpan naiz sagar tabakoa erretzen zenuen eta horri ere utzi diozu. Bai, 40 urtetik aurrera gauza asko uzten dira, nire kasuan konturatzen zera zure gorputz barruan ez dakit gauzak daudelako, gauzak ez dira lehen bezala, ez? Eta orduan bai, ni asko zaintzen dut nire burua asko, eta orain baita bai elikadura aldetik, kirol aldetik, nahiko ez dakit maniatikoa, baina bai nire maniak hartu ditut, ez dakit horrelako tokietan ni gosaria ematen dut, esnea ematen dut, zerealak ematen ditut. Ez dut zurikeriatan aritu nahi, baina elkarrezketa prestatzeko ikusi ditut aspaldiko elkarrezketak eta irudiak, eta hobeto zaude orain duela 15 bat urte baino, hori ere esanen dizut. Ez, baina nahiko irudi kuriosu izaten da, ez? Ni ez dakit Alepora joan aurretik, bai prestatzen dut txalekoa, kamarak eta gero beti joaten naiz merkatu batea, fruta erostea, zerealak erostea, esnea, horrelako gauza lehen ez nuen hori inoiz egiten, ez? Tokian tokiko, hartzen nuen eta oinez. Ez dakit mesede ginen dizun, izan ere, zu baduzu teoria bat eta da, lanbide honetan marka pertsonala zaindu behar dela. Eta horrelakoa kontatuta, ez dakit ezote zaren zure gerrakazetari marka igatzen ari? Igual bai, ez, agian bai. Baina ez dakit, azkenean marka pertsonalena ezinbestekoa da bereziki nire kasuan bezala, ez? Gehienetan egiten du lan komunikabide periferikoentzat, ez? Beti esaten dugu Euskal Herriko komunikabidea dira nire kliente nagusiak, eta oso zaila da, ez? Euskal Herriko muga hori apurtu eta nolabait irten, ez? Eta hortarako bai saiatu naiz asko nire marka lantzen, bai sare sozialetan, bai liburuen bitartez, bai konexioak egiten, kasu honetan Madrilgo kolega batzukin, zaila da, baina gaur egun niretzat komunikabideak baino kazetariak jarraitzen ditugu, nire kasuan horrela da. Bai, gero eta gehiago, eta nik uste dut aitzindaria izan zinela hori aurre ikusten, orain fakultateetan hala irakasten da, ez da? Hala kontatu dute. Ez dut fakultatea zapaldu irten nintzenetik. Hitzaldiak emateko ere ez? Uste, behin bueltatu naizela Iruñara. Bueno, dekanok eta favorez, esan haute argi dago oso hitzaldi interesgarria daukala zer kontatu duela Mikelek. Bueno, ari ginen sare sozialez, eta zure esaldi bat badukat gogoan hiltzatuta da, historia zuzenean kontatzen ari da Twitterren 140 karakterretan. Horrela da, eta nik ere parte hartzen dut, ez? Horregatik lehen esan duguna, importantea da, askotan jendeak pentsatzen du hori Twitter bat, hori, ez doala inora, ez Twitter besterik ez da, baina gaur egun ez bakarrik historia, politika egiten da Twitterren bitartez, ikusi Donald Trump, esate baterako, bai, edo, ez dakit, Irango atzerri ministroak ere, Jabaz Zarifek, Twitterrek sekulako indarra hartu dut, gure lanerako, kazetari ontzat, niretzat, ezinbesteko iturria bihurtu da. Halaber, irakurri dizut, historia bertatik bertara ikusten ari zarela eta zuzenean. Bai, bertatik, eta gainera, ez dakit, gaur egun oso zaila da, koberturak oso azkarra dira gaur egun, ez da lehen bezala, ez? Joaten ginen igual Afganistanera eta 2 asteko koberturak izaten ziren, 3-4 lan egiteko gaur egun ez. Gaur egun egin behar da, egunero historia bat, 3-4 egunetan igual erretzen da, eta bukatu da, ez zera inoiz bueltatzen. Horregatik oso epe motzeko koberturak bihurtu dira, eta horren atzetik ere Twitter bezalako sare soziala daude, ez? Ez dakit, pentsatu, atentatu bat dagoenean, hasten da momentuan tuiteatzen, eta handik 4 ordura zeozer zaharra iruditzen zaizu, ez? Eta goizeko asuntu da, besterik ez, ez? Beraz, bai, ez, Twitterrek aldatu du komunikatzeko era bat. Historian pentsatzen ari nintzen, orduan historia bertatik bertara gozatzeko aukera daukazuen kazetariak zarete, gerra kazetariak eta kirol kazetariak, ez da, kirol kazetariek askotan esate dute partida historiko bat kontatzen ari direla, edo garaipen historiko baten lekuko izan direla, edo nahiko igatua daukagu hitz hori kazetariok. Bai, privilegiatu bat sentitzen naiz, ez, horrelako koberturak egiten, bazakit, Hosni Mubarak erori zenean bertan Tahrir plazan egotea, edo Gaddafiren gorpua ikustea
ezakit izozgailu batean, horrelako gauzak, bai, historia da, ez? Eta konturatzen zara bertan zaudela, hori kontatzen, eta bai, oso une historikoak, eta pertsonalki oso, ez dakit. Futbola sartu nahi izan dut, txiskte merke samar baten bidez, aipatu nahi nuelako futbolak zenbait ate zabaldu dizkizula, zure nazioarteko ibilbide honetan zehar? Ba, oso futbolero naiz. Futbolero baino oso realzalea naiz. Ez aita aitortzen duzun lehendabizikoan? Ez, oso realzalea naiz eta pedagogia egiten dut, ez? Baina bai, futbola mugak irekitzen ditu gaur egun Espainiako pasaportea ikusten dutenean ekialde hurbilean oso pasaporte simpatikoa da. Ligaren kontura. Ligaren kontura, ez? Ez dute ez dakite zein da Pedro Sánchez edo Iñigo Urkullu, baina ondo ezagutzen dituzte Cristiano Ronaldo, Messi, edo Jose Luis Mendilibar, ni ogia erosten dudan tokian, hango okinegian, Jerusalemen, behin galdetu zidaten, Mendilibar gora, eta ni Mendilibar, eta hori da futbolaren indarra. Zaldibartik mundura. Bai, eta kirolariak ez dira konturatzen. Ez dira konturatzen zenolako indarra duten. Baina galdetzen dizutenean, Barça Real Madrid, zuk zer erantzuten duzu? Ni beti esaten dut oso diplomatikoan ez hortan, esaten dut beti real. Ez orduan ez dakite real, ze real dan, ez? Baina real esaten dut, eta askotan asmatzen dut, eta beste askotan ez, Barcelona zalea baldin badira. Baina esaten duzu, reala. Reala, baina bai, ateak irekitzen ditu, eta ez dakit, hobeto Espainiako pasaportea edukitzea gaur egun, Estatu Batuetakoa edo Erresuma Batuetako pasaportea edukitzea baino, ez? Bueno, futbol alde batera utzita, erreferentez ari ginen Manu Leginetxez. Jon Lee Anderson ere ezagutzeko parada izan zenuen, ezta? Jon Lee Anderson ezagutu nuen Libiako gerran, eta gero Siriako gerran lan egin genuen batera, eta oso une polita izan zen. De New Yorkerreko gerra kazetari mitikoa. Mitikoa, erderaz egiten du oso ondo, Mexikon egontzelako bizitzen, eta oso gertukoa ikusi nuen, ez beste batzuk bezala, ez? Beste kazetare batzuk oso mitifikatuta dituzu, ero ezagutzen duzu momentuan, ezagit pixkat hotza sentitze, hotz sensazio bat sentitzezu. Jon Lee Andersonen justu kontrakoa eta asko lagundu dit, eta beti kontaktuak emateko prest, berarekin kobertura bat egiteko prest, oso lagun ona. Asko gustatu zitzaidan zuen lehendabiziko elkarrizketa, ez da non irakurri dudan. Joan zinen beraren gana eta esan zenion zu Jon Lee Anderson zara eta bera galdetu, eta zu nor zara eta zer erantzun zenion? Inorrez, ni ez naiz, zer esan behar diozu, olako pertsona bati, gainera ni Libiako gerrara joan nintzen La Caída de Bagdad liburuarekin, eta Che Guevararen biografia irakurri ondoren, ez? Oso talibana naiz, ez? Autore batekin jartzen naizenean gustatzen zait autore hori asko esprimitu eta handana irakurri, eta tokatu zitzaidan bolada horretan, ez? Ari nintzen liburu horiek irakurtzen, zen liburu onak, ez? Ze lan, ez? Eta antxe tokatu zitzaidan parean, ez? Orduan, esan nion, Jon, ni naiz, ez nahi, senyor. Eta orduan esan duzu apala dela eta beste batzuk ez direla apalak. Gerra kazetaritza askotan lotzen dugu ego handiekin, ezta? Nola dara mazuzuk hori? Denok bezala, ez? Sekulako egoa daukat nik baita, baina ez dakit igual Gipuzkoarrok egoa eramateko beste era bat dugu, ez? Baina ez dut esango egorik ez dudanik, ez? Usted gazetariok definizioz hori da. Baina bai, zure izena azaltzen da momentutik, ez dakit, gogoan daukate Territorio Comanche Pere Reverteren liburua, eta hor ego talka ikaragarria zegoen, Pere Reverteren ego mugaezinaren eta Rodizioren egoaren artean, eta horrelako kontuak badira zuen artean? Negozio aldatu da. Lehen periodista edo gerra kazetariek edo kanpoan ibiltzen ziren korresponsalek beti komunikabideren etiketa zuten hemen jarrita, ez? Zuzea, País, El Mundo, ABC, futbolean nola, ez da, armarri hemen. Claro, hori oso ondo pagatuta zegoelako, ez? Gaur egun hori desagertu da, orduan horregatik marka pertsonalena importantea da, ez? Azkenean komunikabideekin dagoen harremana aldatu da, txokeak badaude, baina gaur egungo txokeak esango nuke gehiago txoke pertsonalak direla, markako txokeak baino lehen ziren bezala, ez? Kompetentzia puntu hori desagertu da, eta orain, bai, prekaritate handia dago eta freelance asko, baina, zu bintzat baditu Gibelean bi komunikazio talde
bueno, Euskal Herriko eskalan behintzat handi, Bozento taldea eta ITB, bada zerbait. Horrek ematen dizu segurtasun bat, oinarri sendo bat. Segurtasun, orain arte, behintzat, segurtasun sendoa, esango nuke. Eskerrak normalean, langile autonoma zarenean, ni bezala, aulki bat sortu behar duzu bizitzeko, eta aulki horretan gutxienez behar dituzu bi hanka. Pixkat estabilidade puntu bat izateko, eta nire kasuan lortu dut, estabilidade hori, eta bi komunikabide talde hauekin egiten du lan, bai. Bueno, ego ez ari ginen, zure ego hori anpatuko zizueten, zure liburuek, arestian aipatu dugu erdi txantxetan. Oriente Medio, Oriente Roto, zenbat argitalpen egin dituze, zenbat edizio? 6. 6, eta zenbat ale dira hori? Ez dakit, 12.000. 12.000. Ia bestseller bat da hori? Bai, Ekialde Hurbileko entsaio batentzat, usten dut ez dagoela batere gaizki eta ez duen espero, ez? Liburua, bereziki liburu hori, Oriente Medio, Oriente Roto, terapeutikoa izan zen niretzat, ez? Behar nuen horrelako gauza bat idatzi, hori botatzeko eta lasaitasun puntu bat lortzeko nire buruarekin, ez? Eta nire irakurleekin edo jarraitzaileekin, edo, bueno, eta baita nire etxekoekin, ez? Horretan ez naiz etortzen nire gauza kontatzen eta horregin nuen. Eta bai, nahiko gustora. Gero etorri zen Las cenizas del califato, zemuz funtzionatzen ari da? Ondo. Beste lehenengo edizioa askoz ez zabalagoa izan zen, 8.500 ale, orduan hortxai da, ez, mugitzen. Ja, egoa puztuago. Claro, txiste merke bat geratu zeitra baten, egoak ebaki banizki edo egoa ebaki banio, etzen gerra kazetaria izanen, edo horrelako zerbait. Bueno, diot, ongi funtzionatzen ari da? Bai, ongi funtzionatzen, pentsatzen du baietz. Bentzak kritika ona izan da, baina bestelako liburu izan zen, ez da Oriente Medio, Oriente Roto bezala, ez? Momentuko liburua zen, kalifa herria desagertzen ari zen momentu horretan, orduan egin beharreko liburua zen, bai edo bai, une horretan, ez? Eta estilo berezian, ez da, lehen pertsonara egin zen un salto, kronika liburua, egunerokoa, elkarrizketa liburua, denetarik pixka bat? Ba, denetarik, ez? Nire kroniken kronika. Metakronika, esango nuke, bai. Eta Oriente Medio, Oriente Roto saiatu nintzen estilo hori lan zen, notatzen da lehenengo liburua dela, orain ezakite horri batzuk irakurtzen ditut, pasaje batzuk, eta esaten dut, hau pixka gogorra. Liburu puska da, batez ere, bi gauzak ematen diate atentzioan hiri behintzat bat, itzultzen zara, kalifa herria erortzen delarik, itzultzen zara, inor itzuli ez den lekura, ez bakarrik itzuli. Kalifa herria indarrean egon den bitartean, kazetaririk ez da han izan. Hori da. Eta gero zu iristen zara, hori guztia kontatzera, ikaragarria da. Eta gero, biktima pilo batekin hitz egiten duzu. Esan egoti, izen abizenez josiriko, eta pasadizoz josiriko, eta lekukotasunez josiriko liburua da. Bakarrik hori, burua etorz ezkit toki batzu, eta hori lorru jartzen zait, ez? Bai, benetan oso liburu gordina da, ez? Ezakit, barrutik idatzitakoa, han jaso nituen testigantzak, benetan, ezakit nola definitu, ezke hango egoera, guege hemen hori, ni liburuak idazten, saria jasotzen, baina oraindik hori protagonista hauek han daude, ez? Eta hori beti etortzen zait burua, baina bai, egin beharreko lana zen, kalifarriari buruzko egin beharreko lana zen, eta ikusi, saiatu nahiz esate bateko liburu hau esate baterako euskeraz, baita euskaratzen, eta ez dut interesik somatu, eta sekulako pena eman dit. Horrelako materiala euskeraz egotea gustatuko litzaidake pila bat. Zerk eragiten duen interesa eta zerk ez, askotan aipatu dela zure liburu honen ingurua, baina badagor lekukotasun bat, dendari txiki batena, esaten duena, Mendebaldarrok interes gehiago edo handiagoa daukazue Palmirako harrietan, inguruko pertsonengan baino. Nabarmena, Palmira izan da etiketa bat saldu dugula etengabe, baina gu saltzen genuen hiri erromatarra, harriak eta ezakit, hango toki paregabea zen, dudari gabe, baina Palmira ondoan zegoen hiri berri bat, eta hiri horretan bizi ziren 30.000 biztanle, eta gaur egun da Hiroshima bezala, Hiroshima bere momentuan bezala, dago guztiz txikituta eta uste 6 lagun gelditzen diela. Eta bizilagun batek hori izan zian, eta arrazoi guztiz, eta iruditzen zait beti hori gertatzen zaigula, ez?
pertsona ez dakit, bigarren toki batean uzten ditugula eta joaten gara, hori, kasu honetan, Palmiraren kasuan, harriak ziren importanteak, ez pertsona. Eta ze garrantzitsua, erabakiak hartzen dituztenek erabakiak hartzeko tenorean, ez izatea zenbakia gogoan, baizik eta aurpegiak eta izena bizenak, ez da? Bai, hori ere berehala hasten zaigu, ez? Normalean estatistikaren menpe bizi gara beti, ez? Zenbakiak, portzentaiak eta izenak eta bizenak eta usaiak eta sensazioak hazten ditugu. Dena dela, zenbakiei begira, zuk esana da, eta arrazoi osoz, bigarren mundu gerratik hondamendirik handiena Siriakoa izan da. Proportzionala alda Mendebaldarrok daukagun kezka Siriarekiko eta han gertatu denarekiko? Ez, guri afektatzen ez digun momentutik guztiz ahaztuta gelditzen da historia bat. Siriaren kasuan gure etxean agertu zen Siriako gerra errefuxiatuak heldu zirenean Europara. Ez Espainiara, heldu ziren gehienak Alemanera orduan konturatu ginen gerra bat zegoela Sirian, ez? Hori amaitu zen momentutik berriro desagertu da eta benetan ez dut ikusten beste munduko interesik. Kamera errealizatzailea begira daukat eta erlojua seinalatzen denboraldetik oso gaizkigoaz. Beraz, eskatuko dizut, askotan eskatuko zizuten zerbait Siriaren inguruko azalpen jabur eta manikeoa. Badakizu nolakoa garen Mendebaldarrok, dena ulertu nahi dugu zeintzu diren gaiztoak eta zeintzu diren onak. Nola azalduko zenuke gertatu dena ahal dela termino horietan? Ezin dut azaldu termino horretan, ez? Sirian dagoen aukeraketa gaur egun da alde bat esango nuke gaiztoa dela, baina aurrean dagoen beste aldea gero eta gaiztoago. Beraz, hori da aukeraketa ez ona eta gaiztoaren artean. Zuk hautatu dituzu biktimak libururako elkarrizketatzeko. Biktimarioak elkarrizketatzea zer? Ze hainbat hedabidek ez dute nahi halako elkarrizketarik. Bai, nik egin ditut horrelako elkarrizketak, eta liburuan bat azaltzen da, ez? Estatu Islamikoaren jarraitzaile edo buruzagi ideologiko bat Gazan, eta akordatzen naiz, elkarrizketa egin nionean, saiatu nintzen elkarrizketa hori saltzen, kolokatzen egunkarietan, da ez zuten publikatu. Terrorismoaren goresmena omen. Bai, baina, kasu honetan oso teologikoa zen, ez? Elkarrizketa kasu honetan. Baina bai, horrelako elkarrizketak argitaratzea ez da bat ere erreza, eta liburuan azaltzen da. Kontu teologikoa aipatu duzu, eta beti esaten duzu, ez da, gerra honetan Sirian batetik dagoela maila politikoa, baina bestetik erlijiosoa ere, ez da, eta horrek garrantzi handia daukala honetan guztien. Bai, eta bai erlijioa eta bai alde politikoa edo nazionalismoa esango nuke bi sekulako arazoak sortu dituzte ekialde hurbilean zehar, eta toki askotan honen arazo larriena da bat egin dutela, ez? Israelen bezala, gaur egun. Ez da bakarria arazo erlijiosoa dela, baizik eta arazo erlijiosoa eta nazionalista bat egin da, ez? Orduan ja da bomba bat. Orain, erlijioak pisu handia duen lurralde batean bizi zara, Israelen, zer moduz daramazu? Jerusalemen bizi naiz, askotan hasten zaigu oraindik ez dela Israel. Baina pertsonalki ondo bizi naiz, ez? Baina benetan toki horretan sentitu dut lehenengo aldiz zer den arrazakeri erlijiosoa, ez? Toki berezia da, oso berezia. Eta horregatik dake horrelako pisua, ez? Ez bakarrik ekialde hurbilean, baizik eta mundu osoan zehar. Eta zuk, pertsonalki, erlijioari ze garrantzi ematen diozu? Jerusalemen bizi ondoren bereziki liburuko erlijioari gero eta importantzia gutxiago ematen diot. Ez dakit fedea galtzen duzu Jerusalemen. Edo saldu diguten erlijioarengan fedea galtzen duzu, eta beste balore batzuk, ez, lantzen dituzu edo beste sensazio batzuk sortzen dira zure barruan, baina erlijio tradizionaletik oso urruti, ez? Liburuko edo erlijio ultraortodoxoetatik edo ortodoxoetatik urruti. Olibondoen mendiaren egian bizi zara beraz, Jerusalem inguruan, elkarrizketa zure herrian. Nire balkoitik ikusten dut. Bai, egunero. Ni esnatzen naiz bista horrekin, ez? Alde zaharra eta Olibondo mendia, eta hortik irtetzen da eguzkia gainera.
goizeko xileketa laurdenetan, hori da nire irudia. Beasainen egiten ari gara elkarrezketa, igartzan, Txindoki mendiaren egian, nola baitere, nola irudikatzen duzu zeure burua etorkizunean? Eguzkia ikusten Olibondoen mendiaren ondoan edo Txindokiren ondoan? Hau da, itzultzeko asmorik edo? Ezakit askotan, azken behinbetiko erabakia ez da nire eskuetan egongo, ez? Familia hartu beharreko erabakia delako, baina gustora bizi naiz. 2000-3000 kilometrora, ez? Hau oso toki... 2000-3000 esan duzu, zure esaldi bat etorri zait gogora, beste esaldi bat gogoan garria. Oso gertu jota, nagusia, 2000 kilometrora. Hori da, hori Tomas Alcoberro, ez? Kazetari veteranoak esan zidan 2006ko gerran, eta bat nator, ez? Ezakit, distantzia horrek babesa ematen dizu, protekzio ematen dizu, eta gauzak ikusteko beste perspektiba duzu, ez? Jefea pixkatu urruti izan da. Kasu honetan reparaz da, eta ez dut literalki esango, baina bai, ez? Oso... Ezakit, aberasgarria izan da niretzat, eta laguntzen dizu baita erabakiak hartzeko orduan, eta askatasun puntu bat ematen dizu. Momentuz beraz, distantzia hori mantenduko duzu. Momentuz bai, baina batek daki, ez? Gauzak asko aldatzen dira, momentuz oso gustora gaude Jerusalemen, eta onera etortzen naizen bakoitzean konturatzen naiz, hau ez dela irreala, ez? Bertan dagoen bizimodu perfektu hau, ez? Oso ez dago nire agendan momentu honetan, baina batek daki. Perfektua ez dut uste denik bizimodua bazter hauetan, baina bazter hauetan elkarrizketa perfektua izan da, behintzat zure aldetik benetan plazer handia izan da, Mikel. Ami esker, niretzat ere plazer handia izan da. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.